Jingle Kids. Kirola, trabanen lagunik onena! Kili, kili. Kendu, utzi! Isildu! Eh? Oh, ah. Galanta, dotorea, ikusgarria alde guztietatik. Ea, zer egin behar dut gaur? Belarra pintatu, Grace ikaratu, etxea eraberritu, Pantxoren dieta. Erne, goizeko egunkaria! Ai! Jingle egunkaria, kirola izaki iletsuen lagunik onena. Hau ideia ona da. Kirola, iletsuen lagunik onena, oraintxe hasiko naiz. Jaurti eta gola! Orain artekoa izan da, zein da hitza, aspergarria, gogotsuago aritu behar dut. Ez al dira horiek. Korrika egiteko oinetakoak, badakit! Korrika egingo dut, bai hori da. Bat bi, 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 bat. Mariani kirola egitearen abantailak azaldu behar dizkiot. Lagun on batek horixe egin behar du. Egun on, Marian. Egun on, Traban. Edo, arratsalde on. Niretzat arratsaldea, bazkaldu ondoren hasten da. Ondo dago hartu nahi duzuna. Zergatik ari zara korrika? Orain kirola egiten dudalako, zeuk ere egin behar zenuke. Ez hasi bazterrak nahasten. Jaitsi hortik! Utzi hori! Esan dizut kirola egiten hasi naiz eta zuk ere egin behar zenuke. Mila esker, Traban. Zergatik ez zoaz? Joan nahi zenuen tokira, hemendik urrun. Ez daukazu urdaiazpikorik? Nola? Barkatu, opilak gozoagoak dira urdaiazpikoarekin. Neuk hartuko dut. Ez igo nire mahaira! Opil zaparra da! Zoaz hemendik! Ai, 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 gaztainak! Lehertu egingo dira! Neuk babestuko zaitut! Hori da! Oso kolpe ona! Larri ibili gara! Badaukazu edateko zerbait zukua freskagarria? Badirudi nire kirola aurkitu dudala. Eskerrak neuk babestu dudan, bestela batek jakin. No. Ai. Zertan ari zara hemen? Kaixo, Pantxo, garrantzizko zeregin batera nator. Bai, kaixo. Zu haur prodigioa zara? Bueno, bai. Esan, korrika egitea ona da guretzat? Hmm? Bai, oso ona. Kirolak sendotu egiten gaitu. Begira, hemen azaltzen da. <laughs> Non daude izarrak? Zeruan! Kirola osasungarria da. Zuk zergatik ez duzu egiten? Gozokiak! Gogoa lantzen dudalako nik. Hori ere garrantzitsua da. Beti aurkitzen dituzu gozokiak! Beti ezkutatzen dituzu ta. Ai, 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 Liburuak! ai, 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 Literatura, hiztegia, kimika, fisika, biologia, ipurdia, Traban ikara da! Ai, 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 ai. trigonometria, hori da. Mesedez! Eutsi norbaitek, erori egingo naiz! Hemen noa! Ospa! Bai, nahi duzunez. Liburu hauekin ere egin daiteke kirola. Mua! Bat bi, bat bi, bat bi, bat bi. Ez du inoiz ikasiko gozokiak ezkutatzen. Bat bi, bat bi, bat bi, bat bi. Bat bi, bat bi, bat bi, Putza. bat bi, bat bi, bat bi. Badator! Kaixo. Kaixo, Nikola. Gauza interesgarriren bat? Kaixo. Oh, begira zenbat gauza denak ikusgarriak. Zer da hori? Hori ez da ezer! Ez da ezer! Ez dela ezer, ea, utzi ikusten. Ez, tira. Traban, zoaz hemendik! Ez, oso prototipo garrantzitsua da. Modelo molekularra. Mesedez, mesedez, mesedez. Ah, ondo da, baina ez duzu ezer ukitu behar. Ez, hitz ematen dizut. Ua, ikusgarria! Honek dena aldatuko du. Gingelerri berria eta hobea, inoiz izan den diseinurik ergonomikoena, erraz muntatzekoa, luzaro irauteko pentsatua, eta batez ere egitura integratu. Ez, ez, mesedez. Arazo hau oraintxe konponduko dut! Ez, ez jaurti hori! Egin korrika, egin korrika! Onena da estresa arintzeko! Nire asmakaria erabiltzeko beste modu bat. Antzerki bikaina izango da, printzea eta printzesa. Ez da, Finn? Lastima arriskuan dagoen dama xarmantik ez izatea. Badaukazu errolik korrikalari batentzat? Hmm? Norentzat? Ai, bai, badakit! Zaldun azkarra izango naiz, protagonista. <laughs> Kolore horrek ez dizu batere ondo ematen. Ezetz, neuk erakutsiko dizut, ikusiko duzu nola egin behar den, izan ala ez Traban, izan! zenbat aldiz esan! Hau hondamendia kontuz! Lagundu! Gogotsuegia Neuk salbatuko zaitut, eta zu! Salbatu zeuk, nik joan egin behar dut! Antzerkia askoz interesgarriagoa da honela. Jaitsi hemendik mesedez! Banoa! Ja! Gracie! Hartu zaitut! Bai! Badaukagu arriskuan dagoen dama xarmanta. Bikaina! Bai, badaukagu. Katalin, Katalin! Zer? Ez duzu korrika egin nahi? Ez daukat astirik txorakerietarako. Baina kirolaren garrantzia aipatu duzu egunkarian. Oh, oh. Ah, bai, bai, neu izan naiz artikulu bat behar nuen eta, bueno, kirolaz idaztea pentsatu dut. Lur jota utzi nauzu, nik zugan sinetsi dut. Orain zer, den alferrik, entrenamendu gogorra, izerdia, giharretako mina, oinetako babak. Ez duzu ulertu. Kirola garrantzitsua da, baina nik ez daukat astirik. Idatzi egin behar dut etengabe. Inuzente galanta naiz, wow! Ez ukitu ezer hor barruan! Zer naiz, egunkaria kutxa, zer naiz? Txori malumaldar hori, begira zer egin duzun! Mesedez, mesedez! Ez, ez, nire rotatiba maitea, ez! Oh, oh. Ez kezkatu, trabatzen ari naiz! Joan astiro, bestela ezingo zaitut ondo atera! Gorde pastel zati bat! Ez jarraitu niri! Helmuga. Barkatu, amaitu da kirola niretzat, hitz ematen dizuet, kirol gehiagorik ez. Zer diozu? Kirola mundiala da! Bai! Oso atsegina eta oso noblea. Eta batez ere artistikoa. Benetan? Nahiz eta beti dagoen min hartzeko arriskua. Ni ez nago pozik. Prototipoa zeharo hondatu dit. Oh, tira. Trabanek erakutsi digu kirola jostagarria dela. Hala da, horixe egin dut. Lagunak, Traban gure entrenatzailea izan daitekela uste dut. Pantxo adiskide arrazoi duzu, kirol berria asmatu dut gainera. Bai, zer da? Ba, zuek trebatzen ibili naizenean. Это что, работает?. А теперь смотрите во второй серии. Только чш. Jingle Kids. Bizkartzaina! Trabanen udako bizilekua. Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan. Herri honetan ez dago aspertzeko astirik. Lagundu! Lagundu! Ja! Ja, lagundu! Lagundu! Ja! Ah! Ah! Bueno, bueno. Pantxo! Askatu mesedez! Mesedez, mesedez, mesedez! Tira, lasai. Ez tiratu aurpetik! Pantxo, salbatu egin nauzu! Heroia zara! Orain bizia zor dizut. Tira, ez egin dramarik! Ez da drama, nire bizia zure eskuetan egon da, askatu egin nauzu hamakatik! Hemendik aurrera arazoren bat duzunean, ni han egongo naiz zu salbatzeko adiskidea. Eskerrik asko, baina hemen ez dago batere arriskurik. Bai horixe, aurkituko dut salbatzeko aukeraren bat. Bueno, orduan, joan naiteke orain? Bai, zoaz, ez izan ezeren beldur, hemendik aurrera biak bat gara, Pantxo eta Traban, elkarrekin garaiezinak gara! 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 Harrituta utzi zaitut? Zer da hau guztia? Eraikitzen ari gara, nola da izena defentsa sistema gotortua. Alarma jarri dugu, zuloa egiten ari gara, eta txarrantxadun hesiarekin inguratuko dugu dena. Hauek dira planoak. Eh? Hona! Burutik zaude. Ez da nahikoa, zuzen zaude, Pantxo, 100% ez, 100.000! Sendotu egin behar dugu defentsa! Txakurra ekarriko dugu zaintzeko, ez hartza, hartz zuri ikaragarri bat! Uah! Herrian ez daukagu hartz zuririk! Hori ikusiko dugu, Pantxo. Burutik dago. Baina zaude, gero esan diot, herrian ez daukagu hartz zuririk. Zer erantzun dizu? Zirkinik ere, zu lasai, Pantxo. Kontrolpean daukat dena. Baina Traban! Zertan ari zara? Jaso eskuak! Ez dut nahi! Utzi bakean, eta zoaz hemendik! Kuku, hemen nago! Utzi! Neure motxila da! Ah, ai, Traban, zertan ari zara? Bizia salbatuko dizut zuk niri bezala. Hori ez da nirea, norbaitek ahaztuko zuen! Zergatik zatoz nire aurka? Arriskuan jarri duzulako nire babestua! Babestua? Zer da orain? Tira, goma, konfiskatu egin behar dizut ez delako edo badelako... Badelako zer? Arma bat! Ah! Pantxo, zer izan da hori? Susmorik ere ez. Baina arazoak izango ditut. Egin berria. Hartu nahi duzun beste. Mila esker, Marian. Oh, ze lasaitasuna. Gaur ez dakit zer jasoko zaidan hurrengo. Geldi, probatu egin behar dut lehenengo. Neuretzat zen! Zer da hau guztia? Ea azaltzerik dudan, iletsu honek, ai, babestu egin behar nauela erabaki du. Ah, jakina, Trabanen obsesioak, ez da polita. Badaukazu ezer edateko? Pastelak ez dizu eraginik egin oraindik? Zergatik diozu ea eraginik egin didan, eh? Pastela pozoituta zegoelako. Ah, pozoituta, zer gertatuko zait? Nola jakingo dut ba? Orain arte inork ez du pastel pozoiturik jan. Eskerrik asko, Marian. Ederto ikaratu duzu oraingoan. Nik trabanterapia deitzen diot. Oso eraginkorra da, baina ez du luzaro irauten. Arratsaldeon, Non Finn. dago zure bizkartzaina, Hemen Pantxo? dago! Ai, eh? Kaixo, Pantxo! Nikolas, zertan zabiltza? Utzi, utzi bakean! Ez etorri nigana! Pantxo! Katalin, Katalin, Katalin! Ah! Katalin! Pantxo! Barkatu, presaka nabil! Hara, zer da hau guztia? Traban! Utzi irteten, neure etxea da! Ah, Pantxo, zergatik dago hemen? Ah! Pantxo, Pantxo, Pantxo! Pantxo, utzi sartzen! Andi! Andi, ez joan! Bai, Ospa, Pantxok asteazkenetan hartzen ditu bisitak. Hau margolana dela diozu, mesedez. Traban terapia! Hori da! Traban terapia! Lagundu! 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 Ai, ene. Lagundu! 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 Pantxo deika ari da! Pantxo, ezin zaitezke bakarrik jaitsi. Zergatik zaude hemen? <laughs> Ez ezin naiteke jaitsi. Nire bizkartzain zintzoak hemendik jaisten laguntzea nahi dut. Ederto, egin salto, baina kontu, ze... Ai, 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 zangoan min hartu dut. Zeuk eramango nauzu? Joan azkarrago gaur gosaldu nahi nuke. Oh, orain beste zangoan hartu dut Ba ez min. begiratu niri, ez da pentsatu ere, ez zaitut gehiago babestuko, kito, kokoteraino nago, amaitu da! Orduan orain, abandonatu egingo nauzu. Nik ez zaitut abandona dena delakoa. Zure errua da, ez dakizu mugak non dauden. Nekagarria zara, aprobetxategia eta lotsagabea amaitu dugu, zeuretzat hart zuria. Ondo irten da. Pantxo, bagoaz! Pantxo! Eutsi! Ai! Lasai lagunak. Nire bizkartzaina joan da azkenean. Orain salbu nago. Eta hartza, non dago hartza? Hartz zuria oraindik lo dago. Ez da lan erraza ez. Hemengo ume bat zaintzea! Lagundu! Ну что опять? Сколько раз говорил, не отвлекайте Творца, когда его посетило вдохновение. Денек. Ой, я хотел сказать, добро пожаловать в мою мастерскую. Jingle Kids. Hirugarren solairua! <laughs> Etxe txikiak iraganeko aztarnak dira. Solairu bakar bat. Ez dauka zentzurik horrela eraikitzen jarraitzeak. Bai, hori bai. Bai, jakina. Ez, oraindik goiz da metropolia izango dela esateko. Baina Jingle herria zerurantz haziko da. Prototipoa prest daukat dagoeneko. Ez dut osperik nahi, baina apalik onartuko dut hala behar bada. Hastea da garrantzizkoena. Etxe orratzak. Eta horixe egingo dut hain zuzen ere. Ez, hori nik egingo dudana da. Nikolaren zama arindu. Mesedez! Kaixo, Andy. Kaixo. Zer nahi duzu, Traban? Bai, neuk uste nuena. Zer esan nahi duzu? Hitz egitera nator. Ah! Edertasunari buruz, zer da hori? Handitasuna eskultura egina! Ez, ez izan harroputza, eskultura kaskarra da, oso arrunta. Eh? Baina, zuk zer dakizu? Gauza hobeak egin ditzakezu, begiratu gorago, eraiki hirugarren solairua. Zertarako? Benetan diostazu, eh? Ez al zara sortzailea, artista? Musa guztien eta fortunaren lagun kutuna, esan! Jakina, maisu margolaria naiz. Zu bezalako norbaitek espazio egokia behar du sortzeko eta arte modernori bidea emateko. Begira zer deritzozu? Eta beste honi? Hauxe da arterik modernoena. Ez, etxe orratzak dira modernoena. Etxe orratzak? Pentsa, egunkari guztien azaletan, hirugarren solairua lehenengoz Jingle herrian, handi artista handiak eraikia lagun izanik bere langile burua, ez bere langile buru nagusia, Traban! Ha! <laughs> Ah, honela hobeto geratuko litzateke. Andyren lehen urratsa zerurantz. Trabanekin! Tira, berdin dio, horiek txikikeriak dira. Zuk ekarri tresna batzuk, artaburu. Eta nik bitartean, inspirazioa bilatuko dut. Langile buru! Esan dizut txikikeria. Planoak gogaikarriak dira. Ez ditut ulertzen. Ekarri ditut tresnak! Primeran! Inprobisatu egingo dugu! Ikuspegi erradikalegia hartu dugu agian. Benetako artean ez dago erdibiderik. Andy, dena ondo hemendik? Egunero gertatzen dira mirariak gure inguruan, eh? Zer jazo da hemen? Andereño, zertara dator zalaparta guztia, eh? Esaidazu zertan ari zaren hemen. Andy! Ez kezkatu, Marian, planen arabera doa dena. Ai, Eta ze plan dira horiek zehazki? Bueno, ba... Eraikuntza plana ene andereño maitea teilatua arazorik gabe kendu diogu eta eraikinaren zama eusteko elementuek ez dute batere kalterik jasan. Nik badakit ze elementuk jasango duen kaltea lelokeriak esateagatik. Oh. Ondo kontrolaturik dago dena, Marian. Hirugarren solairua eraikiko dugu. Artista naiz, arkitekto handia! Eta hau nire artaburu nagusia da, Traban. Langile burua ez, artaburua. Txikikeriak. Hirugarren solairua zertarako, bigarrenik ere ez daukazunean. Zertako diozu? Mila arrazoi dauzkat. Txoriak hurbilago egoteko, aire garbia arnasteko, zatoz tira, ikuspegia zoragarria da. Erakutsi egingo dizut. <laughs> Eta nola igo nahi duzu hara goraino? Laster eskailera kiribila izango dugu hemen. Eskailera zeruraino! Baina oraingoz, eskailera hau daukagu. Begira! Zoragarria da. Esan dizut, ezta? Baina zer egingo duzu ekaitza datorrenean? Bueno, zure etxean hartuko gaituzu, ezta, Marian? Ni ere etxetik urrun nago orain, busti egingo naiz. Ez horixe, ez duzu nire etxea hondatuko. Eskailera zeruraino, eskailera zeruraino! Andy, Andy, ze begirakune da hori? Andy, ja! Traban! Itzuli nire teilatua! Gustuko duzue nire etxea? Nik nahiago dut solairu bakar bat, baina teilatuarekin. Baina nik ez nuen- Lasai, txantxa zen. Ah, ba ez egin txantxarik, Marian. Orain, etxegabeko artista naiz. Artistak sufritu egin behar du. Ez ikaratu, dena konponduko da. Begira, eguzkia irten da. Hara, ez zenuke hain konfiantza itsua izan behar zure artaburuarengan. Langile burua, langile burua! Gainera nire lana amaitu du, teilatua kenduta dago eta bestelako lanik ez dugu adostu. Nah, zer diozu? Zeuk proposatu didazu hirugarren solairua eraikitzea. Bazter nahasle bihurria. Zer? Zure inspirazioa bilatu nahi zenuen bai ala ez, eta orain Trabanen errua! Hor daukazu, ni ez naiz sortzailea, suntsitzailea naiz. Zaude, horrek badu halako oihartzun berritzaile bat. Suntsitzailea! Ai, ez, sormena berriro. Eta zu, Traban, kalera, ez zaitut behar! Horrek ez du ezer konponduko. Berdin dio, Nikolari deituko diogu laguntzeko. Zuek dauzkazue nire planoak beraz. Ez dut galdetuko nola heldu diren hona. Ba egia esan, neure errua izan da. Barkatuko didazu? Inola ere ez. Andi! Ondo dago, barkatu, neure errua ere izan da. Nikola, konpon dezakezu hau? Orain ez daukat etxerik eta inspirazioa bat-batean agertzen da. Bat, zerbait egiten hasi aurretik lana ondo ezagutu behar duzu. Bi, ez duzu ezer erdizka utzi behar. Eta hiru. Tira, hartu zuen gauzak eta etorri nirekin. Gozokiak jatea ez dut inoiz erdizka uzten. Juhu! Nikola, izan naiteke zure langile burua? Ez. Eta zure artaburua? Bueno, baina ez ukitu ezer. Traban! Ух ты! Вот это техника! Раз, раз! Бедокур, ничего тут не трогай! Как же я, интересно, тебе интервью давать буду, м? Молча! А что за пирог у нас получился? Смотрите в 4-й серии Джингликов. Хе-хе-хе! Бедокур! Jingle Kids. Traban sukaldaria. Kaixo, Marian, usai gozoa dago hemen. Jateko zerbait behar dut, badaukazu ezer? Gozokiren bat? Zer gertatzen zaizu? Zerbait darabil buruan eta buelta asko eman behar dizkiot, premiazkoa da eta Pantxok esan zuen. Zaude, zer esan zuen? Ah, bai, gozokiren bat jan ondoren askoz hobeto pentsatzen dugula. Ai. Eta zer da buruan darabiltzun hori? Zer zen hori? Buah! Arraina marinatzeko saltsa, baina oraindik ez dago prest. Eta ez dizut esan probatzeko, ez dut nahi hemen bazterrak nahasterik. Eta bazterrak nahastuko banitu zer? Orduan hau erabili beharko nuke. Ondo dago, ulertu dut. Hemen daukazu bihurrialakoa. Mila esker, oso atsegina. Txokolate apur bat ematen badidazu, erdi bana egingo dut zurekin. Baina ematen ez badizut. Ez dugu jango. <laughs> Jakina, bueno, zergatik zaude kezkatuta? Gaur zer egin hausnartu behar dudalako. Aspertuta nago. Ba, bilatu zereginen bat, lan egiten dudanean ez naiz aspertzen. Bai, ideia bikaina. Sukaldean lagunduko dizut. <gasps> Begira zer egin duzun. Lagundu beharrean beti arazoak sortzen. Zoragarria. Elurrari duela dirudi. Zoragarria da. Agertzen zaren tokian arazoak sortzen dituzu. Opila ematen duzu dena irinez estalita. Hori da, bai, opila naiz, opila handi hiztuna. Eta zer egingo dugun esango dizut. <laughs> Sar nazazu hozkailuan. Eta norbait datorrenean esan, zer ote daukat hozkailuan? Ireki atea eta honela irtengo naiz. Ah, hozkailuan sartzen bazaitut, hango gauza guztiak jango dituzu. Ez, hitz ematen dizut. Gainera ezingo nuke dena jan. No? Ez gutxietsi zeure burua. Txikia zara, baina izugarri jatuna. Zure sabela hondorik gabeko zuloa da. Baina zaude. Agian ez da ideia txarra. Diotenez, holtzak burua argitzen laguntzen du. Nahiz eta izaki batzuen burua argitzen saiatzea alferrik izan. Ez dago ezer argitzeko. Kaixo, Marian! Kaixo, Katalin. Zer da hori? Baina, ez bada, bizirik dago, harrigarria! Trabanek esan dit hozkailuan egon nahi duela, eta ni pozik sukaldea txukuntzeko aukera izan dudalako. Karameloa zela iruditu zait, baina ziapea zen. Nork uzten du ziapea hozkailuan? Iletxo batek har dezakeen tokian. Badakizu ziape hori ze mina den? Ba ez hartu ezer baimenik eskatu gabe. Karameloa? Ziapea? Baina ahaztu zaizu gaur argazki saioa eta elkarrizketa daukagula? Biharko egunkarian agertuko da Marian Jingle herriko sukaldaririk onena. Baina pastela egiten hasi naiz. Ah, pastela egitea erraza da. Edonork egin dezake pastela. Nik neuk adibidez. Berak adibidez, tira etorri behar duzu, mesedez! Bueno, ondo dago. Gazta eta tipula pastela egin dezakezu. Tori errezeta. Eta ez hondatu ezer. Ez dut ezer hondatuko, ezagutzen nauzu. Hain zuzen ere horregatik. Sukaldaria naiz, sukaldari maisua, sukaldeko erregea, ontzien jauna, zartaginen markesa, Traban sukaldari handiena, lehen urratsa, Masa egitea erraza. Erraz, erraza ez itsutu, ai, askatu, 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 hori nahi duzu beraz, ba hor daukazu. Ja! Izan ere sukaldeko lana lan gogorra da. Ai, ene! Neuk emango dizut zuri banoa! Sukaldeko lana oso konplikatua da. Mariani utzi beharko diot. Nik ondoen egiten dudana egiten jarraituko dut. Grabatzen! Baina nondik hasi ere ez dakit. Gure irakurleek jakin nahi dituzte sukaldari baten urrezko arauak. Bueno, sukaldari batek adi eta erne egon behar du beti. Kaixo, Marian! Zer? Zu ez zara Marian. Haren tokia hartu dut pastela egiteko. Pastela egiten dakizu? Marianek sukaldearen ardura utzi dit, beraz bai badakit. Itzel! Eta ze pastel mota egiten ari zara? Ez da nabaria? Haragi pastela, gustukoen dudana! Badut laguntzerik? Marianek neugan baino ez du konfiantza. Ondo da, lagundu nahi baduzu, marmelada ondo dagoen probatu nahi dut. Sukaldari batek ez du ahaztu behar gauzak neurriz pixkatxo bat aski izaten da. Sukaldariak ez du itota ibili behar. Lasai egon behar du, gehiegikerian erori gabe. Zer deritzozu? Itxura ona du, nire aholkuen laguntzaz, sukaldari ona izango zara. Orain labean sartuko dugu. Ez, orain ez dut laguntzarik behar, joan zaitezke! Itzuli ordu bete barru, agur! Baina nik dastatu egin nahi dut! Marian! Non dago Marian? Katalinekin elkarrizketan neu utzi nau pastela egiten lagundu nahi duzu? Bai, horixe. Errezeta mahaian daukazu. Garrantzizkoa da osagaiak ondo txikitzea. Luzaro praktikatzeak ematen duen trebezia behar da. Aza fin-fin mozteko edo azenarioa ondo-ondo txikitzeko. Sukaldeak beti egon behar du garbi baino garbiago. Eta txukuntasunak izan behar du nagusi. Osagaiak ondo aukeratzea ere garrantzitsua da. Ja. Eta azken gauza bat, goi mailako sukaldaritzak osasungarria izan behar du. Azukrea eta txokolatea beti neurriz. Benetako sukaldariak hori guztia kontuan hartzen du. Orain gure laguntxoa labean sartuko dugu. Labean ez da erneko jango dugu gosea kentzeko. Ko, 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 ko. Amaitu dugu jada? Eta moztu! Eskerrik asko, Marian. Itzel, joan egin behar dut eta. Bai, susmo txarra izan dut bat-batean. Pastela, pastela, pastela. Ze moduz ote dago nire pastela? Horra! Pastela eginda dago, Trabanek bete du agindutakoa. Zer sartu duzue pastelean? Haragia. Ez, sagarrak sartu ditugu. Eta azak, eta azenarioak. Txokolatea. Hori dena sartu duzue? Bai ba, zergatik egin lau pastel denak batean egin badaitezke Traban sukaldariaren errezeta berezia. Nork probatu nahi du? Denok batera ez. Oraintxe gogoratu dut premiazko egiteko bat daukat. Eta niri zerra elektrikoa itzaltzea ahaztu zait, Ba, ni ez naiz gose, orain ez. Bueno, ba, inor gose ez bada, badaukat astia beste pastel bat egiteko, nork lagunduko dit? Neu! Sukaldari bikaina naiz! Mo, gozo gozoa! Oh, ba, ze nazka. Marian, saria merezi dut nire lanagatik. Mm? Ez da hala? Zuk badaukazu jada zure saria. Ah, eskerrak Trabanek bere errezeta sekretuak dauzkan. Goseak egongo gara, baina aspertu ez gara aspertuko. Halaxe da! Nork itzali du argia? Eta zuk sukaldaria zarela diozu? Теперь сделаю погорячее, чтоб испекся побыстрее. Е-е-е-е. Панкрат, ой, с тобой все в порядке? Бедокур, ты, я, все. Скоро на Джингл-Сити опустится ужас и паника! Бедокур, ну опять ты все портишь. Jingle Kids. Gaizkile bila. Luzaro egon naiz etxe barruan sartuta. Hauek bai zortea. Piztia berdearen haserrea. Txikle doktorea. Zer dugu? <laughs> Ze moduz zure abenturazko literaturaren astea? Zu gabe aspertuta egon naiz, benetan. Ah, bai? Uste nuen ez zinela inoiz aspertzen. Ba egia esan, lur jota egon gara denok. Begira bi horiei. Hey, itzuli zara! Oi! Eta begira honi! Kaixo, Pantxo, aspaldiko! Eta hori izugarri poztuko da. Ah, bikain geratu da. Adiskide, etorri nire erakusketara, ez ahaztu! <laughs> Han izango naiz, lasai. Herri honetan ongile aspergarriak dira denak. Etorri nire erakusketara, ez ahaztu, bla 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 bla. Horrek ez zaitu aspertzen. Kaixo, Pantxo! Etorri pastela jatera nahi duzunean. Masustazkoa? Zaude. Joan eta ostu pastela Mariani, barregarria izango da. Ostu? Eskatu ezkero eman egingo dit. Marian! Marian, eman pastel zati bat, mesedez! Mesedez! Mesedez, mesedez, mesedez! Ah, bizitza hemen aspergarria da. Ez da liburuetan bezalakoa. Baina zergatik izan behar du horrelakoa? Neuk aterako ditut asperralditik. Nikola! Eraiki dezakezu robot gaizto bat? Benetako robot gaiztoa! Hondamendia erakiteko gauza! <laughs> Txantxa zen, baina eraiki dezakezu? Saiatuko naiz, baina orain ezin dut. Laguntza robota eraikitzen ari naiz. Garrantzitsuagoa da. Oh, bai, jakina, ulertu dut. Neuk egin beharko dut dena beti bezala. Heldu da ordua azkenean, Pantxok herria aldatzeko ezustean, lagunak ikaratzera ordoa aldean duela bere lupadun kaskoa. Egin da! Oh, ikaratu, badator Jingle herriko lehen gaizkilea! Pantxo Beltza! Ez, denek jakingo dute neu naizela. Pi beltza! Bikaina! Ai! Lapurreta misteriotsua! Ai, ai, astuna da, gaizkilea izatea! Zama astuna! Gainera, zuku makina ikaragarri astuna da. Gaiztakeria handia izan da, ikaragarria! Zuku makina ostea ez da txantxa. Ez zuten ostu, norbaitek nire etxeko ate aurrean utzi zuen. Mesede handia egin zidan, baina ez du agertu nahi. Nik uste dut badakidala nor den. Nor? Printzesa armagarria nire heroia. Ba nik uste dut Finn izan zela. Hor dator, kaixo, heroia. Plan maltzurragoa asmatu behar dut, nola edo hala! Badakit! <laughs> Ez. Bueno, gero dena konponduko dut noski, baina lehenengo iskanbila sortuko dut. Istilua zirrara! Shhh! <laughs> Nire oparia herriarentzat. Ai! Ai, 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 ai. Min hartu dut. Nire plan maltzurraren bigarren atala, gauza eder bat hondatu. Pintura. Honek balioko dit. Tatxan! Ho, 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 ikusi al duzue hau? Zoragarria da! Koloreen konbinazio hau! Artea biluz biluzik! Oh, ez dakit hau nork egin duen, baina lehiakide gogorra daukat artearen munduan. Zer? Nor da beltzez jantzitako heroia? Amaitu da! Askatu egin behar dut nire genio maltzurra! Plan maltzurraren hirugarren atala! Ikara, izua, apokalipsia! Ulertuko duzue azkenean, eta ikuspegia aldatu! Agertoki hau guztia zuen begien aurrean! Bueno, ikusiko duzue. Ea nor den orain heroi misteriotsua. Tira, orain bai. Iepale! Tatxan! Pantxo, hemen zaude! Heroi misteriotsua berriro etorri da Bart. Begira, Loren jaialdia duela 2 aste izan zen, eta agertokia oraindik kendu gabe zegoen. Plaza guztia betetzen zuen eta... Zer, zer? Baina Pantxo, zergatik zaude zintzilik? Eta horrela jantzita, eh? Ez zaitut ezagutzen, zoaz! Zer gertatu da? Zu zara beltzez jantzitako heroia. Ez ni ez naiz heroia. Lagunak, heroi ezezagun aurkitu dut! Baina ez ez asmatu nor den! Pantxo da! Pantxo, demasa izan Pantxo, zergatik ez diguzu ezer esan? Ni ez naizelako heroia, gaizkilea naiz, gaizkilea naiz! Ah, esklusiba daukat! Irribarre! Argazkirik ez, mesedez! Zerk bultzatu zaitu heroia izatera? Zeregin horretan jarraitzeko asmoa daukazu? Ba, nik... Lagun, liburutegiko sagua zinela uste nuen, baina artearen ikuspegi berezia ere baduzula ohartu naiz. Egin dezagun erakusketa elkarrekin, hm? Traban! Nahikoa da, ni ez naiz heroia! Izatez gaizkilea izan nahi nuen. Abentura apur bat ekarri nahi nuen herrira. Baina ez dut ezer lortu. Hori ez da egia. Hau guztia zirraragarria izan da. Eta enigmatikoa. Zenbat buelta eman diodan buruari zuku makina nork ekarri ote zidan asmatu ezinik. Benetan? Bai, bai, jakina! Nire hesian egin zenuen inprobisazioa bikaina izan zen. Ah, benetako maisulana! Bueno, horrela bada, ba, jarraitu egingo dut. Ez geldi! Neu naiz Jingle herrian gertatzen diren abenturen arduraduna. Gainerako gaizkileek oporrak dauzkate. Внимание, срочное сообщение! Слово нашему специальному корреспонденту Бедокуру. Прием, коллега! Я веду прямой репортаж прямо от дома Вани. Ай, что это? Бедокур? Это сенсация! дальнейшем развитии событий вы узнаете совсем скоро. Не переключайтесь! Jingle Kids. Robot basatia! Katalin! Ireki! Katalin! Badakit hor zaudela! Ez, ez nago hemen. Atea inork irekitzen ez badu, ez dago inor etxean. Ez egin umekeriarik! Katalin! Zerbaiten beldur zara? Atxu! Ai, ai, ene, ai, ene! Katalin? Bai, banekien nik. Ez zeneukan zure tailerra txukuntzeko asmorik. Baneukan asmoa, baina... Hitzeman zenidan, eta begira, a ze nahaspila. Azkenean gaixotu egingo zara. Zergatik gertatu da hau? Lehen ez zinen horren narrasa. Bat-batean gertatu da oharkabean, ez dut izan garbiketa egiteko astirik. Eta orain ez dakit nondik hasi behar dudan ere. Ai, begira, Katalin, hauxe da tratua. Zuk zure tailerra txukundu arte, ni ez naiz etorriko zu ikustera. Baina... Neurri gogorrak hartzeko ordua da. Hara, atzoko ondorioak dira, ez da? Horrelako zerbait. Mila iletxuk ere ez lukete hau txukunduko urtebetean. Ideia bat izan dut, badaukazu pastel handi bat, goxoki batzuk? Zertarako nahi dituzu? Eta esan gora trabant galan dotore eta xelebrea! A ze zorte ona harekin egotea! Ah! Bueno, zein da zure ideia? Esan egin behar duzu. Gora trabant galan dotore... Ez dut besterik gogoratzen. Ondo dago, esantzat emango dugu, etorri! Zeri begira ari zara? Hartu, ikusi zuk zeuk. Zapata garbiketa aktibatuta. Zapata garbiketa burututa. Paketatzea aktibatuta. Paketatzea burututa. Supergarbiketa aktibatuta. Bai. Bai, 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 bai! Zoragarria! Ez, Nikola, tira, Nikitxo, mesedez! ez. Ulertzazu, inork baino gehiago behar dut. Kanpoan egon behar dut egun osoan albisteak aurkitzeko, ez daukat garbitzeko astirik. Albistea idatziko dut zutaz. Zure argazkia azalean agertuko da. Bikaina izango da. Ea begirada zorrotz hori berriro. Bai, hori da. Titulua izango da aurrerapenari aurrez aurre begira. Ona izango da, eh? Ez. Bai. Bueno, bai, ona izango da, baina ez dizut robota utziko. Ez etorri erreguka. Prototipoa baino ez da. Bere superadimena aktibatuko bazenu, ez dakigu zer jasoko litzateke. He, Nikola! Zer nahi duzu? Marianen labea da, leher egingo du eta zu hemen ezer egin gabe Marianek arazo larriak dituen bitartean zoaz, azkar! Bai, joan egin behar dut. Agur! Ondo irten da! Eraman egingo dugu ordubeterako edo... Ez, utzi egin digu, horixe da egia, utzi egin digu! Nekien norbaiti robota lapurtzea, honen nekagarria zen. Norbaitek ez du bitaminarik hartu aspaldian. Jaitsi eta lagundu! Laguntzen ari naiz, ikusiko duzu tailerra zein garbi geratuko den. Taka! Supergarbiketa aktibatuta. Aurrera! Lasai! Lasai! Kontuz! Ai! Hara, gaur lehenengoz deitzeko gabe geratu naiz. Zer egingo zenuke nik gabe, eh? Nork ekarriko zizun? Ixo, norbait dator! Nor da? Katalin, gaizki jokatu dut. Ez zintudan mehatxatu behar. Lagunek bat egin behar dute elkarri laguntzeko. Finn ere laster etorriko da. Nikola ez dugu aurkitu ordea. Etor zaitezke pixkatxo bat geroago? Geroago? Bai, ordu erdi geroago edo bihar bestela. Tira, ez izan lotsatia, hemen batean garbituko dugu. Oh, ene bada. Nola garbitu duzu? Baina Marian, hau al da Katalinito beharrean zeukan nahaspila ikaragarria? Ez dut ezer ulertzen. Supergarbiketa burututa. Zaude, zer izan da hori? Ez da ezer izan. Ba, nik zerbait entzun dut. Bueno, ba, neu izan naiz. Nire tripa orroak izan dira. Gaur ez dut gosaldu eta... Marian, zaude! <gasps> Arrano pola. <laughs> Ez, ez. Nikolak eraiki du azkenean beraz! Uah, ikusgarria! Nola lortu duzu robota? Neu izan naiz, neu... Bueno, egia esan, hau, ba... Sukaldean ere moldatzen da? Edozein gauza egin dezake. Superlore landaketa aktibatuta. E! Nikola benetako genioa da. Robot honek gauza miragarriak egiten ditu. Baina ezin diot elkarrizketarik egin, lastima. Egin elkarrizketa neuri mesedez, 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 mesedez. Superlore landaketa burututa. Zein zeregin emango diogu orain? Kendu enbarazutik traban. Bost axola niri txatar multzo horrek. Marian, jan dezaket marrubi marmelada? Bai, zoaz, jan nahi duzuna. Begira, hau sukaldaritza aktibatzeko izango da. Pantxo, teleskopio horrekin jolastera jo nahi du. Bai, ondo dago, zoaz. Botoi hau zertarako ote da? Superadimena aktibatzeko. Nikolak ez ukitzeko esan du. Zergatik ez? Hori ba, zergatik ez zapal dezagun. Ez! Superadimena aktibatuta azkenean, orain robotak nahi dituen aginduak bakarrik beteko ditu. <laughs> Ez dakit nik superadimen hau gustatuko zaidan. Garbiketa iletsua garbitu. Eh, utzi bakean! Oztopoa trabatik kendu. Iletsua garbituta hazi zentrifugatua. Zu zara jakintsua, Pantxo, zer egingo dugu? Ospa! Itxaron, ez nauzue gauzak suntsitzen ikusi. Bazkaria prestatu. Zuritu. Zatitu. Garbitu. Egosi. Bazkaria prest. Jan. Gozatu bazkariaz. A ze nazka! Nik ez dut hori jango. Katalin, nola itzaltzen da? Zeu zara taldeko jakintsua. Garbiketa egiten laguntzeko deitu didate eta orain denak desagertu. Hara, Traban! Zergatik zaude hor zintzilik? Atseden hartzen nago. Ez zaitut nekaraziko orduan. Jaitsi nazazu hemendik, nora zoaz? Atseden hartzen ez zaude ba? Eta esango banizu gure herrian robotero bat dabilela, sinetsiko zenuke? Zer jazo da hemen? Grace izan da! Iletsua ahaztu zaizu! Finn, lagundu mesedez! Non zaude txatar multzoa? Banoa, Gracie! Iletsua garbitu. Berriro ez, ez dut beste garbialdi bat jasango. Txatar multzo, utzi nire laguna! Hor daukazu! Egin irribarre kamerari, hori da! Prentsa librea! Eh? Hor daukazu! Jatera. Azalduko didazue zer jazo den? Esan dizuet, prototipoa baino ez da. Nola jakin behar genuen zuk prototipoa zeniona robotero bat zela. Ia herri osoa suntsitu du eta. Bueno, hasteko, Zeuek erabaki duzue roboteroa Nikolaren etxetik ostea. Astiro, astiro, unetxo bat. Ez al daki inork ostea gauza bat dela eta eskatuta hartzea beste bat? Eta zer gehiago? Zer gehiago? Lanari ekin behar diogula. Eguzkia goian dago, badugu astia. Robotak amen batean egingo luke hau dena. Nik uste dut oraingoz egokiagoa dela lana geuk egitea. Superadimena aktibatuta. Hanka! Так, надо порепетировать. Фрося, а Фрося? Да, Федюня? На что ты готова пойти ради нашей дружбы? На все, Федюня, на все. Ну, вроде пока нормально. Фрося, оно само сгорело, Фрось. Ну все, тебе конец! Jingle Kids. Printzesaren soinekoa! Itxaron, bai, hori da. Orduan nik irten eta esan behar dut. Itxaron, zer esan behar dut? Utzi hori gerorako! Talentu lehiaketa. Irten egin behar dut eta... Jaun Andreak ongi etorri! Har dezagun txalo bero batekin gure sukaldeko erregina! Nor? Marian! Hop, hop, hop! Sua piztuta dago. Zartagina prest. Eta kito. Tak, buztana! Traban! Agertokia hondatu diguzu! Bigarrenez. Nahikoa da! Bihar izango dugu lehiaketa, eta zu bazterrak nahasten ari zara besteok lanean gabiltzan bitartean entzun! Grace, mesedez. Ezetz esan dut. Baina begira, elkarrentzat eginak daude. Ez, ez! Eta ez hurbildu. Hau goi mailako jantzigintza da. Eta orain, txalo bero bat! Gure gerrari zangarra hartzeko! Fini zukaitza! Aupa! Aupa! Baina lehiaketan soinekoa zeuk jantziko duzu, ez manikiak. Eta nik orain ezinbestean behar dut manikia. Begira! Eraso egingo diot. Dinbi! Danba! Kontraerasoari eutsiko diot. Eta orduan nik, horra! Zoragarria! Bizirik dagoela iruditu zait! Nikolak eta biok prestatu genuen atzo. Zer diozu? Utziko didazu manikia? Mesedez. Ondo dago. Orain, gure gerrari zangarra! Fini zukaitza! Aurrera! Nire soinekoa! Mila esker! Itzuli soinekoa! Soinekoa! Tu, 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 tu. Ixo. Izan kontu handia, Finn! Goi mailako jantzigintza da! Oh, mesedez, nik hori baino hobeto egingo nuke. Ja! Horixe izango dute nire etsaiek! Ez ukitu hori! Nire ibiltokiko klasikoa, nire soinekoa, nire erakusketa! Traban, Finn, zuek izan zarete! Grace! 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 Traban! Grace! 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 Grace. Bili, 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 bili. Grace. Grace, zer gertatu zaizu? Zuk zer uste duzu, pozez saltoka nago! Ufa, eskerrak kezkatzen hasita nengoen, pozten naiz ondo zaudelako. Itxaron, ez nago ondo. Zeharo hondatu da. Nire erakusketa, printzesaren soineko polita. Printzesa, ze axola du horrek? Horrelako 1000 soineko egin ditzakezu. Baina lehiaketa bihar da! Eta ezin duzu beste bat egin? Inola ere ez? Ez dago aukera txikitxo bat berria egiteko? Bueno, orduan geratu hemen negarrez, ez zaitut nekaraziko. Bai, Arrazoi duzu. Negar egitea alferrik dut. Hori da. Ekintzarako ordua da. Goazen! Kontuz, horri lotuta nago. Ui. Soineko bereziarentzat oihal berezia behar dut. Ez, hau ez, hau ere ez, ez dit batek ere balio! Bueno, milika xamarra zara, benetan. Ai, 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 buruko mina, itsutu egin naiz, ikusten dut, orain ez, orain bai, orain ez, orain bai. Dena hondatu duzu berriro! Ez, begira, hau oihal zoragarria da, zeuk behar duzuna hain zuzen. Benetan? Pentsatu, zertarako pentsatu, nik ez dut ezer pentsatzen, egin egiten dut. Txiki txaka, txiki txaka, txiki txaka. Baina... Zure printzesaren soineko berria ez didazu eskertu behar. Hondatu egin duzu. Zuri ez dizute irakatsi bi aldiz neurtu behar dela gero behin bakarrik mozteko? Neurtu eta moztu, moztu eta neurtu nahastu egiten ditut, baina berehala konponduko dut. Ez horixe, oraingoan neuk moztuko dut. Ha. Eta zu? Ez, itxaron, ez begiratu niri horrela. Amonak horrelaxe begiratzen zidan lanen bat egitea nahi zuenean. Zer egin behar dut orduan? Ezer ez. Hori egin dezaket, profesionala nauzu. Manikia izango zara. Egon geldi, zirkinik ere. Behar beste gozoki izango al dituzu. Grace, benetan, ez dut inoiz ikusi soineko bat hain azkar erretzen. Ez, hori ez da aurkezteko modurik onena. Grace, ez da nire errua izan, Trabanena izan da. Ah, itzel, horrela errua beste bati botako diot. Grace, barkatu mesedez, soinekoa berez erre da. Oh, ez, ez dit inoiz barkatuko! Aspertuta nago, ni bezalako morroi gogotsua ezin daiteke ezer egin gabe egon. Ni jostun ona izango nintzateke. Zer esan duzu? Ezer ez, jarraitu zeurearekin, zer egingo zenuke ni gabe zorte handia daukazu. Grace! Grace! Badakit etxean zaudela, ireki! Zoaz! Mesedez, Grace! Grace! Hara! Zer da hori? Traban? Nire soineko berria da. Ez zaizu iruditzen hau bitxi samarra? Hau baino bitxiagoa zen zuek biok erre duzuena. Ai! Zer dotore nago, ez da izugarri galanta naizela diote. Ikaragarria da! Hondamendia! Niri oso polita iruditzen zait. Zer egingo dut orain? Ez daukat gortina gehiago. Eta zer? Begira! Ez geldi! Voila! Printzesen soinekoak ez dira mahai oihalezkoak. Printzesen soinekoak zetazkoak dira, belusezkoak. Nik ez dizut eskaini zure kinkia izatea. Zure zer? Zure kinkia. Ah, manikia. Bueno, nik nahikoa lagundu dizut. Orain beste laguntxo honen txanda da. Buah. Au revoir! Auf Wiedersehen! Tatxan! Zer da hau? Zure soineko berria egiteko oihala. Fin, hau txantxa izango da, ez da? Itxaron! Nire ideia azaldu behar dizut. Jaun Andreak! Ondoren gaurko ikuskizun nagusia izango dugu. Moda desfile berezi berezia! Gracek eskainita! Bai, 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 bai! Bikaina! Bai! Ez dut halakorik inoiz ikusi. Moda goi mailara jasoa. Ikusgarria benetan, harrigarria. Moda garbia eta sinplea, nire pastela bezalakoa. Neuri esker, neuri esker, neure ideia izan da, nik gabe ez zuen soineko hori inoiz egingo. Bestea erre ez bazenu, ez? Grace, zerbait ekarri dugu zuretzat. Zorionak. Eta niretzat non dago nire saria, sari nagusia neuretzat zen. Traba, nora zoaz? Itzuli! Gracen arrakasta soineko liluragarria. Hainbeste ahalegin soineko berri bat josteko eta aipamen bat ere ez. Traba, non zaude, ireki? Irten behingoan, Traban! Ez duzu ikusi kartela atean? Ze kartel dio? Dragoirik ez etxe inguruan. Bueno, bihar jarriko dut. Oh, usain hori ezagutzen dut. Zer ospatzeko izango da? Zeu omentzeko da. Gure lagun harrigarria berezi berezia. Bazter nahasle nekaezina. Baina hala ere zoragarria. Eta moda diseinatzailea. Zer egingo genuke zu gabe? Orduan hau niretzat da? Bueno, guk partekatzeko itxaropena geneukan. Zer da modaren munduan esaten dutena? Bellissimo! В нашу редакцию приходит очень много писем с вопросами, бывает ли в стране джингликов снег. А вот не скажем вам. И что бы ни случилось, не открывайте подарки без нас. Jingle Kids. Eguberrietako lapurra. Orduan detektibea konturatu zen hura guztia egin zuena eguberrietako lapur maltzurra izan zela. Pantxo, adiskide, egia da hau? Egia den zer? Eguberrietako lapurrarena? Tira, zoaz ohera behingoan. Bihar eguberriak hasten dira, lan asko izango dugu, eta zuk Mariani lagundu behar diozu pastelak egiten. Ah, bai, pastelak egin behar dira. Baina lapurra agertu eta denak osten baditu. Traban! Bai, ondo dago. Ohera! Indarrean behartu nauzu. Eguberri on. Pentsa, ezustean ager daiteke bazter batetik. Kenduko du norbaitek Traban nire aldamenetik? Grace, Ez. Katalin? Begirada horrek ez nau bigunduko. Beste hitz bat eguberrietako lapurrari buruz eta banoa hemendik. Bota iozu begirada hori Pantxori, ea zer diotsun. Pantxo, adiskidea. Ia ordua da. Oh, bai, zirraragarria. Erne denok, badirudi. Bai, bai, badator! Bai, han dago! Prestatu denok! Lotu ondo kremailerak! Badator, entzun duzue? Bai, entzun dut azkenean! Jingle herria! Onartu pakete hau! Eguberrietako ministroaren izenean! Neurea! Neurea! Kendu hortik! Utzi bakean, badakit zer egin. Aupa? Aupa! Azkenean! Iazkoa ez al zen hau baino ikusgarriagoa. Ireki dezagun. Ea honela. Elurra! Hola! Eguberri zuhaitza! Begira! Bueno, eguberri on lagunak! Aupa! Pantxo! Itxaron, Traban, ez dut ezer entzun nahi eguberrietako lapurrari buruz. Nahi duzunez, baina... Ez. Ondo dago, ez dut berriro aipatuko. Baina galdera bat daukat. Zer da zuhaitzaren azpian dagoen hura? Eguberrietako ministroaren berrikuntza bat. Eguberrietako espirituaren sintetizagailua. Sintetizagailua benetan gozokiak sintetizatzea nahi dut. Mesedez, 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 gozokirik handiena nahi dut! Traban, itxaron! Utzi neure lagunak! Ea nola ireki behar da hau? Bueno, eta orain... Honi eragiten badio! Ezin naiteke beti geldi egon. Eta guk zer esan behar dizugu orain? Adibidez, burua uste maitea, ez zigortu zeure burua ez da ezer izan. Guretzat garrantzitsuagoa zara, eguberri zuhaitz itxusi bat baino. Eguberri zuhaitz itxusia esan du? Ze eguberri izango dugu zuhaitzik gabe? Herriko eguberri zuhaitz bakarra hondatu duzu. Eguberriak dira eta gu zuhaitzik gabe. Zeu zara! Zeu zara benetan eguberrietako lapurra! Ah, bai? Honaino heldu gara beraz, oso ondo! Nora doa? Zer egingo du? Susmorik ere ez dut. Geldi, itxaron! Beti berdin, buruko mina baino txarragoa da. Ez genuen gogortxo hartuko? Eh? Bai zera, non dago orain? Laguntzen ez behintzat? Susmagarria da. Horrenbeste denbora desagertzea. Zer da benetan kezkatzen zaituena? Sentipen bitxi bat daukat. Zerbait gaizki dago. Laster damutuko dira. Ea orain nola moldatzen diren Traban gabe! Eta esango dute, oh, Traban maitea, itzuli mesedez zure, itxaron, non dago orain? Ez naiz beldur, ez nago galduta. Eguberrietako lapurra ez da benetakoa. Ah! Nor dabil hor? Ez naiz zure beldur. Geldi! Ez hurbildu gehiago! Geratu zauden tokian eta egon isilik talde eguberrietako lapur maltzurra! Zuhaitza! Oh, aurtengo eguberriak ez ditugu inoiz ahaztuko. Ez dakit ospatu ahal izango ditugun dena den. Lagunak, begira zer aurkitu dudan. Eskutitza dela dirudi. Oh, ez dut ezer ulertzen. Baina zer dio? Ikusi zeuk. Zer, katuak jan dizu mihia? Isilik egoteko agindu didazu. Ba ez zirkinik egin! Mamu ergela! Utzi txepelkeriak eta lagundu hemendik jaisten! Non zaude? Begiratu gorantz. Txepela. Ah! Ordubete daramat hemen. Izozteko zorian nago, baina ez dator inor jaisten laguntzera. Ez, ez didazu ziria sartuko, badakit nor zaren. Nor naiz? Eguberrietako lapurra zara. Izaki polit-polita, baina arriskutsua. Ni ez naiz lapurra, eta ez dut ezer ostu. Horretan guztiz oker zaude. Elurretako dama? Zer da elurretako dama? Ez dakit, baina hementxe jartzen du. Ez ireki opariak eguberrietako ministroak baimendutako elurretako dama bat gabe. Zer? Elurretako dama naiz. Ah! Ez horregatik. Zer dela eta hainbesteko zalaparta? Zu elurretako dama bazara ni naiz... Balea urdina. Zeri begira zaude, mamu urdin hori, askatu nazazu! Ez zaitut askatuko. Elurretako dama izateko ikastaroa gainditu nuen, bikain notarekin. Bai, bikain azpikeria. Nola agertu zara basoan? Ea, erantzun. Leiratik jauzi egin dut, presaka nenbilelako. Eta orain denbora alferrik galtzen ari gara. Zer da hau? Eguberrietan opariak ez dira irekitzen ni bertan egon gabe. Guk ireki ditugu opariak izatez neuk ireki dut. Ah, orain bai argi dago. Orain badakit zuk zer nahi duzun benetan. Zer? Ea zutik joan egin behar dugu. Kexa aurkeztuko diot Eguberrietako ministroari. Ez oporrik ez eguberri zuhaitzik, ez da elurrik ere. Egon isilik edo berriketaren aurkako nire arma sekretua atera beharko dut. Orain elurretako damak ere ezin digu lagundu. Eta traban ez dugu inon aurkitzen. Geuk konpondu beharko dugu arazoa beraz. Zuhaitz berria egingo dugu. Ea lagunok, bizkor zaitezte! Bizkor zaitezte, bai! Eraikiko dut robot zuhaitza. Robot zuhaitza! Elkarrekin ospatu ditzagun. Eguberriak zuhaitz azpian. Eman, aupa! Gogor saiatuz lortuko dugu. Petardoak! Gozokiak! Elurra! Eta opariak! Eguberri apaina apaina! Nik, zuk, denok! Denok elkarrekin! Ez jo nire metalezko laguna! Ez egin borrokarik! Zeure errua izan da! Nireak zuhaitz itxura zeukan behintzat. Zergatik hondatu duzu? Nirea polita. Nahikoa, nahikoa da, geldi! Ea etorri denok ikusi zer aurkitu dudan eta gero eman eskerrak eguberriak salbatzeagatik. Eskerrak eman? Bai, Traban, mila esker eguberrietako lapurra harrapatzeagatik. Traban adoretsua zara, Traban heroia zara. Hori gure lurretako dama da. Zer diozu, lurretako dama? Bai, hala da. Bueno. Ah, zuek honela ospatzen dituzue eguberriak beraz. Oso ondo, bai, lan bikaina. Oh. Zatoz hona gerturatu ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin banatu, geldirik ez zaitez ez geratu. Ireki begiak, gaua argitu da. Orain elkarrekin gaude, eguberriak egin. Orain elkarrekin gaude, eguberriak egin. Zeure zatoz hona gerturatu ta gurekin festara batu, alaitasuna lagunekin banatu, geldirik ez zaitez ez geratu, geldirik ez geratu. Badakizue eguberriak zer diren? Eguberriak ez dira zuhaitza, eguberriak ez dira su artifizialak, eta ez dira opariak ere. Eguberrietako garrantzitsuenak gure lagunak dira! Zatoz hona gerturatu ta gurekin festara batu, alaitasuna lagun. Это мир для меня и для тебя. Открой глаза, найти на свет. Ты можешь все, сильнее тебя нет. Мир полный надежд, рассвет подарит любя. Это мир для меня и для тебя. Мир для меня и для тебя. Пташечка моя, красотулечка! Мне ведь подходит. Тебе кастрюля подходит. А вот мне... А вот тебе подходит глупое выражение лица, а никак не моя прелесть. Прелесть? Да ты посмотри на себя! Колобок в колготках. Jingle Kids. Ederrenarentzat. Ea lagunak bizkor! Jarraitu, ez gelditu orain! Ea, bizkor! Ea ba, kendu lur guztia! Hara, sinesteko ere? Banekien aurkituko genuela. Hauxe da! Altxor zahar baten kutxa. Zikin dago lurpean aurkitu dugulako. Zer espero zenuen? Galduta nago. Nire etxea kutxa zahar zikinak gordetzeko tokia dela esan dizu norbaitek? Ez, guri ez. Ba al da? Ah, ondo dago, ikus dezagun ba. Gau osoa egin dugu lurra zulatzen ateratzeko. Hau altxorra da! Benetako altxorra! Mapa bat zegoen nire birreitonaren paper artean. Harrigarria, oso bitxia da. Eta oso zaharra. Ez dute honelako giltzarik egin azken ehun urteotan. Artxi, erreminta. 15eko giltza. Kutxa liluragarria da. Zer ote da? Mezu bat da, mezu zifratua. 12ko giltza. Oh, hau benetako abentura izango da! Nire gain hartzen dudanean dama gazte baten begirada madarikazio zarra berriro piztuko da. Ez, lagunak, itxaron, ez genuke itxaron behar pixkatxo bat. Oh. Oh, Koperniko, hau ikusi ahal bazenu. Damarik? Ederrenarentzat. Eskerrik asko denoi. Ohore handia da niretzat hau hartzea. Badirudi bereziki egin dutela. Neuretzat. Neskak? Berri zoragarriak dauzkagu zuentzat. Diadema hau ematea erabaki dugu museoari. Herrian ez daukagu museorik. Andik eta nik egin dugu proiektua horretarako. Museoa? Zer diozue? Tatxan! Diadema ez da museorako. Neuk janzteko egina dago. Edo neuk erabiltzeko. Bai da zera ere. Neure da. Nikola. Neskak mesedez, badakizue artea denok gozatzeko dela. Diadema honek museo batean egon behar du. Bai, eta bihar irekiko dugu. Gonbidatuta zaudete. Elkar jotzen hasiko zirela pentsatu dut. Pantxo, ez genien diadema erakutsi behar, berriro lurperatu behar dugu lehenbailehen, kutxan idatzita dago dena. Traban, oso zaharra da. Ha, diadema baino nahiago dut zeu lurperatu. Eta kutxako mezu hori gero deszifratuko dut. Baina nik deszifratu dut. Trabanek mezua deszifratu! Txantxak utzita, segurtasun sistema asmatu beharko dugu diadema zaintzeko. Nire gain hartzen dudanean dama gazte baten begirada madarikazio zarra berriro piztuko da. Oh, txikizioa! Hondamendia! Agian ez da horrenbesterako izango, baina nire senak, nire animalia senak, horrek ez dit inoiz huts egin, hartu dugun tokira itzuli behar dugu, lurperatu, suntsitu, bestela! Ah! Zerbait gertatuko da. Gaur esan digute, museoan behar luke, baina zer uste dute? Neuretzat hartu behar nuke! Ederrenarentzat omen da, ta ederrena hemen bertan da. Ederragorik inon ez da! Laster gaua izango da, belarritakoak eta prest. Arropa eroso eta politak. Eta pixka bat estuak mutilek esan digute, museoan behar nuke. Baina zer uste dute, neuretzat hartu nahi nuke. Ordua da. Ikusiko dugu nor heltzen den lehena. Utzi! Askatu! Gozoki paperak! Traban! Zer gertatu da? Neskak, hauxe da dudarik gabe gure indarrak batzeko unerik egokiena. Bai! Oh! Badirudi Traban zuzen zegoela. Oh, ezin dut argitu inondik inora. Dioptria bat? Lauko iragazkia? Bosteko proiekzioa? Ez, zortziko lentea. 5000 konstelazio! Hortxe dago! Ea, nire gain hartzen dudanean, dama gazte baten begirada madarikazio zaharra berriro piztuko da. Behin erabilita egun bateko eromena. Bi aldiz erabilita, betiko zoramena. Ai ene, Traban zuzen zegoen. Alde, alde! Ez nekarazi gidaria, zein da eyekzio botoia? Kontuz! Ja! Itxaron zure txandari! Neuk eskatu dut erabiltzeko lehen txanda! Neuk eskatu dut neurea da! Ez neurea da! Neurea, neurea, neurea! Neskak barkatu molestatzea, baina zuen laguntza beharko nuke. Itxaron apur bat! Txandak egitea neure ideia izan da, beraz neu naiz lehena! Bai, ba ni zaharrena naiz. Zu baino bi hilabete zaharragoa, beraz zu izango zara hurrengoa eta Grace azkenekoa. Ai! Ah! Ah! Ea, ez dezala inork mesedez bat-bateko mugimendurik egin. Kontu handiz askatu diadema eta aldi berean heldu niri eskutik. Bai, hori da, kontuz, kontuz, tira ba, lortuko duzue, jokatu neska burutsuen moduan. Mesedez. Hiru kontatzean askatuko dugu. Benetan erotu gara, ez da ala? Lagundu mesedez, Marian! Bat, dirudien baino zailagoa da. Ez zen errukia! Bi, lortuko duzu, Kattalin, lortuko duzu! Itsututa zaudete! Izate zuzkeria bat baino ez da! Hiru! Heldu dizut! Astuna zara! Bitzitasun pixka bat neskak, esan zein damututa zaudeten. Oso damututa gaude. Sinesteko ere honelako lakorik. Ikaragarria izan da. Barkatu mesedez, Traban. Ai, tira, tira, ez gelditu. A ze altxor ikaragarria atera zenuten. Neskei, gauza distiratsuak gustatzen zaizkie. Zeharo erotu zarete denok. Trabanengatik izan ez balitz, ez dut pentsatu nahi zer gertatuko zen. Bueno, baina azkenean bota dugu, ez da? Nik biziki gomendatu ondoren. Федюня, скорее, умоляю, ради всего съестного. Бедокур, что случилось? На нас напали. Этот, как его? Короче, сам сейчас все увидишь. Ой, как-то мне не по себе, а? Jingle Kids. Labezo morroa. Oh, igela, eskorpioia eta usoa, hori da. Ah! Eutsi hor! Ah! Gaurkoz nahikoa, io! Orain gosaria. Osoko gailetak, aukerako gosaria dotore eta fin egoteko. Zer izan da hori? Zoragarria. Labezo morroa? Lasaitu egin behar duzu, Grace. Jingle herrian ez da inoiz labezo morrorik egon. Inoiz ere ez. Sinetsi ezinik nago. Nik ere ezin nuen sinetsi lehenengotan. Antenak zeuzkan, ikaragarriak! Eta itxusia zen, oso! Tira, zeri begira gaude, goazen harrapatzera! Zu burutik zaude? Oraindikan egon daiteke. Hobe ezkutatu. Labezo morro izugarriak izutu egin. Bertara bazoaz, saldu egingo dizu! Ez da hain beldurgarria. Zergatik diozu hainbeste beldur? Nolako animalia da? Zer dauzka anten handi handiak? Ikaragarria! Arraioa, eta bizarra badauka. Eta garroak munstroek bezalakoak. Ile sorta zikin itxusiak estaltzen al dizkio begiak. Metalezko kakoa dauka eskuaren ordez. Harrapatzen dugunean ikusi ahal izango duzu. Ez duzu inoiz labezo morrorik ikusi? Zeuk esan duzu, hemen ez da inoiz labezo morrorik egon. Orain badago. Eta labezo morro bakar bat ez bada, halako piloa etorri badira zer? Ez duzu ikaratu behar! Geuk harrapatuko ditugu! Geuk harrapatuko ditugu! Hehehe! Eta gu gara... Labezo morro ehiztariak! Nork ekarri du hau hona? Gracen osoko gailetak. Zer esan nahi dit honekin? Oh, ah! Nola jan dezaket txerrikeri hau? Ah! Non zaude? Zuri! Labezo morro deabrua! Ez, ez, gozokietara, ez! Ah! Ah! Nire sukaldetxo polit txukuna! Harrapatuko zaitut bazter nahasle hori! Bagatoz, Geldi, zirkinik heldu dira ere ez! labezo morro ehiztariak lanerako prest! Ah! Ah! Ez kezkatu, Marian, kontrolpean dago dena. Une honetatik aurrera labezo morro ehiztarien babespean zaude. Zerbait usaindu dut. Hemen badago aurkituko dut. Kontrolatu perimetroa. Opilak salbu daude. Baina zuek dena hondatuko duzue! Ui! Marian, ez eskerrik eman. Geure lana egiten ari gara. Kondartxo batzuk bakarrik utzi ditu. Argi dago, beraz. Gracen gailetak izango dira labezo morroaren amuzkia. Eta beste bat, seguru egoteko. Zenbat itxaron behar da? Luzaro, benetako segada batean bezala. 2 ordu daramatzagu hemen jada, laster gaua ilunduko du. Ehiztari ona izateko pazientzia ezinbestekoa da, ez dala, Grace? Zangoak lo hartu dit. Isilik egon behar dugu. Gaileta! Traban, zertan ari zara? Lagundu, etxera Ai, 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 lagundu! Ai, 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 ai. Harrapatu, harrapatu! Eta zuek ehiztariak zaretela diozue? Traban! Galdu egin dugu zeure erruagatik! Saguz zepo bat daukazu belarrian. Dena hondatzen duzu beti! Kideak ginela uste nuen, labe-zomorro ehiztariak gu biok. Labe-zomorroak nolakoak diren ere ez dakizu-ta! Traban, itxaron! Ez, arrazoi du. Ia harrapatuta geneukan eta dena hondatu dut. Ah, nola jan dezake hau inork? Gogortxo hartu duzu, orain triste egongo da. Pasatuko zaio, laster itzuliko da. Zer zara? Labe-zomorroa! Lagundu, lagundu! Ai, horrelako zerbaitek edonor erotu dezake. Bazenekin nolako amesgaiztoa izan dudan? Zer? Non zaude? Baina noiz arte egon beharko dugu hemen? Hemen non? Zuk prestatu duzun benetako segada honetan. Orain zer da? Hor dago, labe zomorroa. Banoa! Ai, harria! Ah, soka! Ah! Ah! Ez, euriak akabatzekoa ez! Ai! Finn, ondo zaude? Non dago? Non dago? Ah, Trabanen etxerantz joaten ikusi dut. Laster hasiko da oihutuka. Non zaude? Non ezkutatu zara? Irten behingoan! Tximista! Non zaude? Txiki, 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 txiki. Non arraio zaude? Tximista! Ah! Tximista! Hemen zaude lagun! Ez berriro ihes egin, etxean egoteko esan dizut, bestela labe zomorro gaiztoak jango zaitu, Finnek harrapatu arte ez dizut inora joaten utziko. Labe zomorro ehiztariak zirkinik ere ez! Labe zomorroa! Ze labe zomorro, zeu zara labe zomorroa! Finn, luzaroegi egon zara segadan. Utzi labe zomorroa eta alboratu! Finn, hau nire laguna da, Tximista. Ez dizut emango joan labe zomorroak ehizatzera, ni orain beldur naiz. Hortxe dago. Oh, baina hori ipurtargia da. Zer diozu, ipurtargia dela? Oh, maitagarria. Tximista da, agurtu Tximista. Labe zomorroa, ipurtargia, xe axola du. Zomorro nazkagarriak dira denak. Kaixo laztana, nor da gure laguntxo polit polita? Etorri bizkor, ikusi hau! Zatoz zeu ere. Hara! Zoragarria! Hartakotzat hartzen ditugun guztiak ez dira labe zomorroak. Ez lagunak, gauza batzuek hasieran beldurgarriak ematen dute, baina gero hurbiletik ikusten ditugunean maitagarriak dira. Hala da. Пока вы спали или готовились ко сну, Фрося отчаянно боролась с... Что же это было? Подумала Фрося. Привидение? Плод воображения? Оптический обман? Jingle Kids. Zirrararen bila! Barkatu. Oh. Ui, amaitu da azkenean. Ez dut aspergarriagorik ikusi aspaldian. Kialoak hartu nau. Krispetak bikainak dira. Ez, honek ere ez du balio. Inor ez da ikaratu pixka bat ere. Oso beldurgarria izan da. Beldurgarria, Nikola? Ollo guztia. Ez naiz beldur. Ni ez nago beldurtuta. Ez da inor beldurtu eta Halloween etzi izango da. Oh, tira, goazen traban. Nik neuk suspense handiagoa espero nuen. Bai, argi dago ez dela Hitchcock. Proiektagailua gorde, tapa itxi eta bultzatu! Eskerrik asko laguntzagatik, Traban. Zure filma oso astuna da. Entzun duzu zer esan duten? Ez dute zirrararik sentitu. Hori ez da Halloweeneko giroa. Ai, tximeleta. Ikaratuta egon beharko lukete. Zer idatziko dut nik igandeko alean? Ez dago mamu albiste triste bat ere. Kolaboradoreak baino ez herri osoan zehar. Katalin! Ikaragarria izan da. Traban? Mamuak ez dira benetakoak. Ez da inoiz frogatu mamuak ez direla benetakoak. Oh. Baina mamuak benetakoak direla ere ez da inoiz frogatu. Orduan ez dira benetakoak, ez da? Probabilitatea 40%koa da. Baliteke benetakoak izatea edo ez izatea. Ondo lo egin. Mamuak ez dira benetakoak. Eta kito! Zer da? Zer jazo Zer gertatu zaizu, Grace? zaude Zer duzu? lasai, orain gurekin zaude. Grace, dena kontatu behar didazu, grabatuta daukazu. Zer kontatzea nahi duzu? Hartu, ikusi zeuk. Ni lan eta lan aritu naiz festarako dena prestatzen. Oraindik gauza asko dago egiteko. Ikusgarria! Ah! Ez nauzu harrapatuko! Utzi ikusten! Grace, egon hortxe. Hori da, horrelaxe. Beste bat, bai, bikaina, albiste harrigarria izango da. Zirraragarria. Azken ordukoa, mamua Jingle herrian, zirraragarria. Baina giroan, bat-batean hor ondoan, norbait zure esperoan. Ez ezkutatu alferrik, etxean gorderik. Hemen ez da berririk, izua besterik. Gaurkoan ate eta leihoak ez dira nahikoak. Sukaldeko mamua. Bada nagusi. Adituaren iritzia. Nola izan liteke hau? Ezin dut sinetsi. Te lasaigarri hau hartzea gomendatzen dizut. Ez, itzarrik egon behar dut. Ez dut batere lorik egingo mamua etorri arte. Seguru asko ez da inoiz etorriko. Etxe gehienetara joan da. Ze arrazoi izan dezake ba hona ez etortzeko? Baina ez kezkatu, merezi duen ongi etorria emango diogu. Orain jakin nahiko nukeena da, nolakoa da mamu hori? Mamua nekatuta dago eta gozokiak nahi ditu. Halloweenerako giroa sortzen. Hau harrigarria izango da, liluragarria benetan. Lasai hartu atseden, mamutxo polita, mamutxo mamitsu maitea. Orain material ugari daukagu, herrian misterio giroa zabaldu da, eta garaiz Halloweenerako. Izuaren festa izango da. Gozokiak. Ja nahi duzun guztia, Trabantxo. Gehiago izango dira Nikola izututakoan? Hm? Hartu nahi dituzun guztiak, baina Nikola ez dugu ikaratuko, ez da beharrezkoa. Biharko eguna izango da handiena, gure plan bikaina burutuko dugu. Izuaren festan agertuko zara denak ikaratzeko. Eta gero denei erakutsiko diegu mamua nor den, sekulakoa izango da. Bai, ondo dago. Orain banoa, gorputzaldi txarra dut, lan astunegia behar bada. Mamua ez da gaur etorriko. Ah, nola dakizu ez dela etorriko? Gaueko 10ak dira. Estatistiken arabera 8ak eta 9ak bitartean agertzen da. Joan zaitezke lo egitera. Ez lotara joango. Ez horixe! Alferrik prestatu al dugu hau guztia. Nire beldurrarekin lehiatu behar izan dut, aurre egin diot eta kontrolatu dut. Eta azkenean prest nago borrokarako! Goazen, Archie! Nora, zertara? Ezin dut honela jarraitu, beldurrez eta egon ezinez. Geuk jarraituko diogu berari. Ni ez naiz inora joango. Beldur handiegia daukat zain geratzeko. Kontu hau argitu egin behar dugu behin betiko. Superlaguntza psikologikoa aktibatuta. Jarraitu horrela eta superadimena desaktibatuko dizut. Aurrera! Superadimena desaktibatuta. Askoz hobeto. Zure adimena zaindu behar dugu. Helmuga, Jingle herria. Aktibatu mugimendu detektagailua. Detekzio eremua, 2 kilometro. Ai, ez dakit ze arraio gertatu zaidan. Oh, hotzak hilik nago. Ai, a ze gorputzaldi txarra. Ai, hementxe eseriko naiz atseden pixka bat hartzeko. Ai, zer da hori? Nikola? Nikola! Nikola! Lagundu! Mugimendua detektatuta. Distantzia objekturaino, 100 metro. Garaiz gaude itzultzeko. Itzuli? Ala ez itzuli. Itzuli, ala ez itzuli itzuli, ala ez itzuli! Nora zoaz? Itzuli, itzuli, txatar multzo zikina! Nikola! Nikola! Robot tartaburua! Txatar multzo inozoa! Ez dut hemendik jarraitu nahi! Ez! Nikola! Nikola! Ai. Neure irudimena da, ez da benetakoa! Irudimena, neure irudimena da! Ez da benetakoa! Nikola! Nikola! Nahikoa da! Zatoz hona! Neuk emango dizut zuri! Izara ipiltaria! Mamua harrapatu dut! arnasarik hartu! Nikola, ondo zaude? Bai, bai. Mamua harrapatu dudala iruditu zait. Edo traban, ez dakit ziur zein izan den. Mamua harrapatu duzu, eta traban ere bai. Ah, bera izan da, berak ito nau! Ez dadila hurbildu! Orduan, mamua traban izan da? Orduan egia da ez dagoela mamurik? Antza denez mamua traban zen. Zergatik dauka kolore horia? Gozoki gehiegi jan duelako. Iletsuei askotan gertatzen zaie. Lagunak, Kattalin, zer gertatu da orain? Neure errua izan da dena. Materiala behar nuen igandeko alea argitaratzeko eta pelikula ez zitzaizuen gustatu. Beraz, neuk sortu dut. Albisteengatik. Herriak egunkaria edukitzeko eta dena kontatzeko asmoa nuen. Bai, noiz? Gaur bertan, izuaren festan zuek denok ikaratu ondoren, lehenengo denok ikaratu, uaa! Eta gero egia azaldu. Oso argia. Bai, badakit, lagun ikaragarria naiz. Benetan sentitzen dut, barkatu, mesedez, ez dut berriro egingo, barkatu, mesedez. Ez. Kaixo, ongi etorri nire bideokanalera. Zuzenean ari naiz izuaren festatik. Ni ikaragarri izutu ninduen festa da, eta traban banana kolorekoa utzi zuena. Bai, Kattalini barkatzea erabaki dugu. Norbaitek antolatu behar ditu gure festak. <laughs> Txantxa zen. Edo agian ez, baina gauza bat ikasi dut behintzat esperientzia honetatik guztitik. Ez dudala beldurrik izan behar. Antolatu behar ditu gure festak. <laughs> Txantxa zen. Edo agian ez, baina gauza bat ikasi dut behintzat esperientzia honetatik guztitik. Ez dudala beldurrik izan behar. Munstroak ez dira benetakoak. Neure irudimenean baino ez daude. Zaila 30-й день эксперимента. Она работает! Работает! До этого дня все шло как по маслу. Но сегодня произошло нечто непоправимое. Нечто совершенно ужасное. Jingle Kids. Denboraren makina! Nikola, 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 Niko... <laughs> Nikola, Nikola, Nikola! Ez, Traban, nahikoa da! Horrela ezin naiteke kontzentratu! <laughs> Ua, zer da hori? Kito! Nahikoa da! Orain alde hemendik! Nikola, Nikola, Nikola. Bota hemendik! Zoaz! Zoaz etxera! Nikola. Tira! Archie, zeure postura! Gaurkoa dugu benetan egun historikoa! Gure esperimentuaren une erabakigarrira heldu gara! Bat fasea! Bat fasea osatuta. Bi fasea! Bi fasea osatuta. Kontinuuma sinkronizatuta, tunela irekita. <laughs> Abia gaitezen! Zerbait ez doa ondo. Oh! Ah! Jolas egin nahi duzu nirekin, ba ikusiko duzu. Bai! <laughs> Funtzionatu du! <laughs> Denboraren makinak funtzionatu Kontuz ibili, du! denborarekin, akatsik gabe, erne horrekin, goizegi edo beranduegi, denbora da, iheskorregi! Izan behar duzu guztiz zehatza, bestela ondorioa da latza. Kontuz makinak utziko zaituta, denboran harrapatuta. Izan behar duzu guztiz zehatza, bestela ondorioa da latza. Kontuz makinak utziko zaituta, denboran erabat izoztuta. Hondamendia. Inork ez du izan nahi nire laguna. Marian, baduzu gauza gozorik jateko? Orain ez. Nikolak ez dio konpondu gofreak egiteko xafla. Zergatik zaude hain ilun? Zure eromen suntsitzailea piztu al zaizu? <laughs> Bai zera, eta nire lagunak direla diote. Ireki, badakit hor zaudela! Ez zara nigandik ezkutatuko! Ez dio inori sartzen utziko, esperimentu handi bat egiten ari dela dio, garrantzi handikoa. Denboraren makina probatzen hasiko zen. Oh, mila aldiz esan diot horrek teorian bakarrik funtzionatzen duela. Teorian, ba nik praktikan. Gofreak egiteko xafla konpontzea nahi dut, bukatzen duenean nahi duena egin dezake. Oh! Nikola? Nikola, zer gertatu da? Nire esperimentu harrigarriaren azken fasea prestatzen ari naiz. Traban sentitzen dut. Ezin dudan bota nahi. Bukatu duzu azkenean! Denboraren makina! Nola funtzionatzen du? Lehenengo data zehaztu behar da. Gero botoi txiki hau zapaldu behar da. Ondoren botoi handia eta joateko prest! Joan nora zehazki, ospitalera? Zuk ohera joan behar duzu eta bizkor. Zeri begira zaude? Irakin ur atea egiteko. Superur irakingailua aktibatuta. Traban, joan nire etxera eta ekarri marmelada, pote bat egongo da hasi gabe. Traban, entzun al duzu? Zoaz! Traban hona, traban hara... Baina esperimentua egin behar denean, traban zoaz etxera. Ez dago eskubiderik. Baina honen beste lan egiteak... Saria merezi duela uste dut. Nikolak ez du potekada osoa beharko. Tira, egon lasai. Ez, kontuz! Ez diozu inoiz. Nikola gero eta okerrago dago, eh? Bai, te gehiago beharko dugu eta marmelada. Non dago marmelada? Ez jaiki, Nikola, hartu atseden, zer gertatu zaizu? Pantxo, ibili kontuz. Ez duzu inoiz zeure burua ukitu behar. Lasai, egon lasai. Zer esan nahi du? Zergatik da arriskutsua? Kontinuum espazio-temporala apurtu dezakezulako! Zer jasoko litzateke? Zer jaso? Aldaketa ikaragarriak errealitatean, horixe! Ene bada. Bai! Oso bitxia da. Ai, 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 baina, ideia on bat daukat. Data, denboraren palanka, botoitxoak. Traban, entzun al duzu! Zoaz! Ah! Traban hona, traban hara. Hementxe egon beharko zuen. Non dago marmelada? Zer egin duzu? Arraioa, deabrukume bihurria! Alde hemendik! Ospa! Mamurdinok kokoteraino naukazue. Ah, beste bat! Alde! Alde hemendik izurrialakok! Marmelada lapurrak! Ai, Marian, zer gertatu zaizu? Pantxo, Pantxo, zeu behar zaitut! Urdin urdina da! Pantxo, zure liburutegira joan behar dugu kontinuum espazio ez dakit zer horri buruz irakurtzera goazen! Marian zoratu egin da, ikusi duzu? Nor dago zoratuta? Zeuk zoratu nahi duzu, Pantxo. Dagoen baino gaizkiago uzteko. Zer gertatu zaizue denoi? Esan fin koldar honi ez ibiltzeko beti nire atzetik. Kokoteraino nauka! Grace, ondo zaude? Fin koldarra? Fin koldarra, fin koldarra! Eta zuk izurri urdin horrek itzuli marmelada! Zer egin dut? Zer gertatu zaio gure txingelerri maiteari? Ah, zu zara, adiskide maitea. Nikola, etxean zaude, eskerrak, denboraren makinan sartu behar nauzu berehala, marmeladaren bila bidali naute eta orduantxe hasi da dena, beste traban batek ukitu nau eta danba! Denak erotu dira, Marian eta Pantxo eta Kreitz gutxienez, denboraren makinan sartu behar dut berehala, mesede! Zoritxarrez oraindik ez daukagu denboraren makinarik. Gaixoentzako ospitale bikaina daukagu ordea. Zure lagun bat hartu dugu dagoeneko. Ez dago denboraren makinarik, nola izan daiteke? Hartu arnasa. Bai, eutsi hor. Bai, toki egokira etorri zarela esango nuke. Erizaina, beste gaixo bat hartu behar dugu. Premiazkoa da. Supergaixo harrera aktibatuta. Zer duzue zentzuz jokatu beharrean erotu egin zarete? Eta zu medikua zara? Marmelada! Aktibatuta. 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 Teontzi ibiltari zikinak! Aktibatuta. Baina itxaron, ene adiskidea, ez duzu amaitu tratamendua! Zu, itxaron! Ez ba! Gelditu hortxe bertan! Belarri luze! Putza, marmelada neurea da. Neuk hartu dut, neurea da. Zapatako lokarria askatu zaizu, zeuri ere bai! Potea niretzat. Geldi! Geldi, itxaron, zergatik dago hain ilun? Susmorik ere ez. Ez ukitu! Non gaude? Belarri luze, zergatik etorri zara nire besoetara? Zuk buztana zapaldu didazu, urdintxo. Ah! Min egin didazu! Kito, orain ukitzea ez da nahikoa. Zer egingo dugu? Ba, ezer ez, ezta? Potea ireki dezakegu. Bai, hori da, itxaron. Nikolari eraman behar genion. Nikolari? Gu gabe egin nahi izan du esperimentua. Baztertu egin gaitu eta gero katarroa harrapatu du. Eta guk salbatu behar dugu? Ez, ez da? Hemen daude. Ikusi ditut. Harrapatu ditut eta helduta dauzkat! Zuek ez al zineten bi. Traban! Aurkitu zaitugu azkenean. Marian? Bai, neu naiz, nor ba? Kontinuum espazio-temporalean galduta gelditu zara. Zureak egin duela pentsatu dugu. Pentsa, Nikolak hilabete behar izan du tramankulu hori eraikitzeko. Guk lagunduta, noski. Hilabete osoa? Zenbat igaro dela pentsatu duzu, Traban? Astebete? Hau guztia nigatik egin duzue? Jakina, nola ez genuen ba egingo Trabantxo maitea, oh, urdintxo, gure bazter nahasle bihurria. Traban! Adiskidea! Barkatu lehen errieta egiteagatik. Ez nuen denboraren makina erakutsi nahi probatu arte. Baina zu azkarragoa izan zara. Nikola, marmelada ekarri dizut. Bueno, geratzen den apurra. Marmeladak ez dit axola, zu hemen zaudela da garrantzitsuena. Lagunak, onenak zarete. Aupa! Aupa! Делай, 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 делай вовремя важные по времени дела. Надо, надо, надо время уважать, чтобы в нем не застревать. Делай, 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 делай вовремя важные по времени дела. Надо, надо, надо время уважать, чтоб во времени не застрять.